Bueno, Kenean hainbeste espero genuen gertakaria. eta zein da? Hori hori, zein da? Zetzeate gogoratzen. Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Kolpez kolpe, bueltan da! Tentsio politikoa nabarmena izan da azken asteetan Katalunian, baina horrek ez du eragotzi. Hango egun nazionalean diadan milaka lagun elkartzea. Mugimendu independentistak indar erakustaldia egin du bart berriz ere. ANC Biltzar Nazional Katalanaren arabera, 700.000 lagun elkartu dira Bartzelonan eta Guardia Urbanoaren arabera 150. Tentsioaren adibide izan dira ERC entzun dituen txistuak. Gobernuaren dimisioa eskatzen zuten oihuak ere entzun dira ekitaldian, eta egunean zehar egin diren beste hainbat ekitalditan ere nabaria izan da tentsioa. Giroa hori izan arren, iaz baino jende gehiago elkartu du ANCek Bartzelonan. Aurtengo irailaren 11 izan ere ez da urte politikoaren hasiera soilik izan datozen hauteskundeen abiapuntua ere izan da, kontuan hartuta zer giro zakarrean hasi den. Orain dela egun gutxi alderdi independentisten artean, gatazka politikoak izan ziren Laura Borras parlamentuko presidentea kargutik kendu zutela, eta baina azken gertakariek areagotu egin dute tentsio politikoa. Arratsaldeon, diadaren egun berean hainbat lagunek bat egin dute independentziarako indarra lelopean sortuk Donostian deitu duen manifestazioan. Kontxako banderaren bigarren igandea hautatu du sortuk protestarako eta jendez gainezka zegoen hirian gainezka egin du manifestazioak ere. Bertan munduak eta Euskal Herriak bizi duen egoera ezegonkorra aipatu zuen Aritz Arzaiu sorturen Gipuzkoako arduradunak beste behin, eta ohartarazi kapitalaren logikak agintzen duenean bizitzak atzera egiten duela. Horren aurrean Euskal Herriak sakoneko aldaketa bat behar duela aldarrikatu zuen atzo Arzaiusek. Bizi dugun egoera garai ezegonkorretan bizitzen ari garela. Eta hau ez da katastrofe natural bat. Beste batzuk saldu nahi diguten moduan. Egoera honek erantzun behar ditu. Izen abizenak dituztenak. Herri honetan bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituen errotikako eraldaketa horretarako lidergo berri bat behar da. Eta guk argi dugu lidergotza berri hori Euskal Herrian eta zer esanik ez berehalakoan Gipuzkoan ezker independentismoak hartu behar duela. Etxerat elkarteak jakinarazi du Frantziatik Espainiara mugitu dutela Iratxe Sorzabal euskal presoa. Zabaldu dutenez, Estremerako kartzelan izango da aurrerantzean. Sorzabal Frantzian ezarria zioten kondena beteta izan ere orduan entregatu dio Frantziak presoa Espainiari zigorra betetakoan. 2015etik da preso. Halaber, Espainiaratzearen berri ematearekin batera, Etxeratek nabarmendu du kondena epaiak ez duela egiaztutzat jo Sorzabalek eginiko tortura salaketa, eta zehaztu dute jasandako tortura horiek bultzatu dutela Sorzabal bere burua erruduntzat jotzera. Eguerdiko magazinean Inaxio Jarzabal sare herritarraren bozeramailea izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa, eta Euskal presoen azken hurbilketak izpide halaxe aritu da egungo egoeraz. Ia da oraindik 36 bat preso geratzen dira Euskal Herriratzeko, baina egindako bide hori edo lortutako garaipen txiki horiek ere garrantzitsuak dira, gainera denak lehen graduan ez dago presorik jada, ez dago isolamenduan inor ere ez, orduan azkenean pausoz pauso, azkenean prozesu hori martxan dagoela ikustea garrantzitsua da, eta batez ere garrantzitsua dena da bide hori egiten jarraitzea, prozesu horrek aurrera egitea, eta espero duguna da 2022 urte hau izatea urrunketaren amaieraren urtea, eta behintzat beste egoera bat bizitzeko lehenengo urtea. Eta hil egin da ostiralean Iturenen zauritutako langilea. Eraikin batean eguzki oihal bat jartzen ari zela erori egin zen langilea, 4 metro egin zuen bera. Zioetan zen ordutik eta atzo zendu zen 44 urte zituela. Lab sindikatuaren zenbaketaren arabera 57 dira aurten lanean hildakoak.
Eta 22 urteko neska nafar bat hilda larun bat honetan Aragoiko Pirineoetan, Peña Brazatoseko doan kanal batean, 50 metroko altueratik amilduta Pantikosa udalerrian. Guardia Zibilak emakumea hilik zegoela egiaztatu ondoren, berarekin zegoen beste gaztea erreskatatu zuen. Eta Euskal Autonomia Erkidego osoan atzotik abisu horia ezarrita dago temperatura altuek eragindako sute arriskoagatik. Eusko Jaurlaritzako larrialdiei aurre egiteko eta meteorologiako zuzendaritzak gaur iluntzera arte izango du indarrean abisua. Halaber, 3:00 aurrera beste abisu hori bat ezarri du segurtasun sailak. Kasu honetan, euriteengatik. Nafarroan ere euri zaparradak eta ekaitz gogorrak espero dira 6:00 aurrera. Ekonomia arloko lerroburuei dagokionez, ez atzera ez aurrera aurkitzen da Arabako metaleko hitzarmenaren negoziazioa. Datorren asterako greba egunak deituak dituzte sektorean, halere gaur bertan hasi dira protesta aldiarekin. Arabako metalgintzako sindikatuak laku aurrean bildu dira astelehen honetan, euren aburuz erakundeek ere zeresana baitaukate. Joritz Iglesias zelako kidea. Hemen enplegatzaile bat ere badaukagu, izan ere Eusko Jaurlaritza eta administrazio publikoek ere metaleko langile asko dituzte bere baitan, bai zu kontratazioetan, bai egite dituzten kontratazioetan, hainbat esparrutan, eta hor, zuzenen eskatzen diegu haien langileen subrogazio eskubidea mantendu eduki dezaten, izan ere subrogazio horik ez dago administrazio publikoetan metalean lan egiten duten langileetan, beraz hartu eta bota egite dituzte langileak, eta bestetik beraiek kontratatzen dutenean baldintza duinetan kontratatu dezatela, egin beharko luketen moduan. Nafarroako ekonomiari begiraldiz, kolokan dago Iruñako Volkswagen fabrikaren etorkizuna. Izan ere, 2026 urtetik aurrerako ekoizpen maila ezin dela bermatu adierazi zuten enpresako goi karguek pasaden astean Iruñan ospatutako biltzarrean. Egoera horrela, fabrikako ordezkari sindikalek haien kezka adierazi dute. Igor Peñalberrela sindikatuko kidea. Badaukagu hori incertidumbre bat 2026tik aurrera, kotxeak berez volumenak oraindik ez direlako bermatu, ez ditugu eta izan daiteke momentu txar bat urte horretan langileiarako. Gizarte Segurantzako Ministerioak goizean elkarrizketa mailaren bilera batera deitu ditu eragile sozial, sindikal eta patronal nagusiak. Sistemaren gehieneko kotizazio oinarrien igoera eta erretiro pentsioa kalkulatzeko zenbaketa aldia izan dira eztabaidagai bileran. Edonola ere, Jose Luis Escriba ministroak argi eta garbi adierazi du pentsioaren zenbaketa aldia ez dela 35 urtera luzatuko. Bien bitartean, Jospo Barruria Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kidearen hitzetan, zehazki hori da Espainiako gobernuaren nahia. Eta orain, 25 urtetik 35era pasatu nahi dute. Eta suposatzen dut tontuak ez dira, eta suposatzen dut badakitela gazte askok 35 urte kotizatzeko 3 bizitza behar dutela. Bilboko portuak gas natural likidotuarentzako bigarren zamalekua behar duela uste du Jaurlaritzak 2 milioi euroren eta 15 hilabeteko lana litzateke. Espainiaren argi berdea behar du lanei ekiteko hori bai. Eusko Jaurlaritzak argi du Bilboko portuak gas natural likidotuarentzako bigarren zamalekua behar du. Azken egunetan Arantxa Tapia ekonomiaren garapeneko sailburuak hainbatetan esan du bere ustez ezinbestekoa dela argudiatuta dagoenarekin ez direla asetzen beharrak. Espainiako gobernuak iragan uztailean oniritzia eman zion eskaerari, baina Trantsizio Ekologikoko Ministerioak oraindik ez dio oniritzia eman eta horren zain dago Jaurlaritza. Bestaldetik, Bilboko udalak hiriko euskaltegien matrikulazio kanpaina jarri du martxan eta Koldo Narbaiza euskara zinegotziak aurtengo leloaren berri eman du euskararekin irabazi egingo duzu. Izan ere, udalaren helburua da Bilbo euskaldunagoa egitea eta horretarako 19 euskaltegi egotearekin batera euskara ikasteko eskaintza oso zabala dagoela nabarmendu du Jon Maguregi Bilboko euskaltegien bozeramaileak. Aurtengo leloa da hori, euskararekin danak irabazi egingo dugu. Euskara gure nortasuna da, guk ez badugu zaintzen ez dugu zainduko
Hori alde batetik, eta beste alde batetik aipatu behar duguna da, gure harremanetan, pertsonala, lanean, ala zenideagaz, ala umeagaz, guzti interesgarria dela. Inoizko eskaintzariko paroena dakagula pres, goizeko 8:00 gaueko 10:00 arte aukera anitz daudela euskara ikasteko, bakoitzak egokien datorkion formularekin. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan Urdaibai 6 urte eta gero, gizonezkoetan eta Orio emakumezkoetan, izan dira 2022ko Kontxako banderako txapeldunak. Biek irabazi zuten aurreko igandean eta biak gailendu dira bigarren igandean bandera etxera eramateko. Bou Bizkaiak irabazi duen 6. Kontxako bandera da. Bigarren jardunaldian ere bermeotarrak izan dira azkarrenak nagusitasunez eta donostiarrak bigarren lekua kendu dio Hondarribiari. Bandera irekita zegoela, konturatuta edo estrategia tarteko, Urdaibaik kolpea jo dio itsasoari. Urak arrotu ditu aparratera eta konturatzerako 2 segundu jan dizkio donostiarrari. Heldu diezaiogun eguneko argazkiari. Milaka lagun elkartu dira bart Kataluniako diadan, naiz eta azken asteetan tentsio politikoa nabaria izan den. Euskal Erakunde eta alderdi politikoetako ordezkariak ere bertan izan dira. La majoria del Parlament, un 52%, es defineix com independentista. Per tant, les opcions són clares. O feu la independència o convoqueu eleccions. O independència o eleccions. O independència o donar la veu al poble. Kataluniak eta Euskadik beruen eskubidea erabakitzeko libreki eta demokratikoki aldarrikapen horrekin bat egiten dugu, alderdi bezala. Beti mantendu izan dugu Kataluniaren konponbidea beti elkarrizketaren negoziazioaren eta akordioaren bitartez etorriko dela eta baita ere Kataluniar herriaren gehiengo borondatearen errespetuarekin. EH Bildu konprometitua dago demokraziarekin, konprometitua dago herrien erabakitzeko eskubidearekin eta estaduri gabeko nazio guztien autodeterminazio eskubidea gauzatzearekin, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, bai Espainiar estatu osoan eta mundu luze eta zabalean ere. Egun berean, Donostian independentziarako indarra lelopean manifestazio jendetsua egin du sortuk, Kontxako banderaren bigarren igandean. Independentzia egun bizi den egoera ezegonkorraren konponbidea dela sinesten du alderdia. Bizi dugun egoera garai ezegonkorretan bizitzen ari garela. Eta hau ez da katastrofe natural bat. Beste batzuk saldu nahi diguten moduan. Egoera honek erantzun behar ditu. Izen abizenak dituztenak. Herri honetan bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituen errotikako eraldaketa horretarako lidergo berri bat behar da. Eta guk argi dugu lidergotza berri hori Euskal Herrian eta zer esanik ez berehalakoan Gipuzkoan ezker independentismoak hartu behar duela. Eta gu ez gera etxipenean eroriko. Ezer ez baitago idatzita. Ezer ez dago idatzita eta horregatik guri idaztea, borrokatzea jokatzen zaigu. Euskal Herrian alternatiba badago alternatiba eta senti dezagun posible dela. Borrokatzeak merezi du.
Aipatutakoa ez da izan Kontxako Banderaren bigarren igandeaz baliatuta den protesta bakarra. Ingurumenarekin lotutako elkarte ezberdinek deituta erraustegien aurkako gizakate bat egin dute asteburuan Donostiako Kontxan alderdi ederretik abiatuta. Erraustegia gelditu, sistema aldatu, ez klima lelopean osatu dute katea. Udane Arbeo. Bi urte dira Donostiako erraustegia martxan jarri zela eta ordutik zenbait arazo izan dira bertan. 3 aldiz errea transformadorea, pilatutako zaborretan sute bat izan da, 2 aldiz kutsatu dute bertatik pasatzen den arkaitzerreka eta gutxienez 96 aldiz itzali eta piztu dira labeak honek suposatzen duen kutsadura gaindosiarekin. Une honetan transformadorea hondatuta dago eta elektrizitaterik sortu gabe ari dira zaborrak erretzen. Ildo horretan ez da azalpenik eman erraustegiaren arduradun tekniko eta politikoen aldetik. Donostiako erraustegiaz gain Bergaran ere Balogrin enpresak Jaurlaritzaren eskutik hondakin industrialen erraustegi bat eraiki nahi du. Erraustegi honek urtean 592.000 tona gas, 90.000 tona ur kutsatu, 8.000 tona hondakin arreskutsu, metal astunak eta diosina sortuko dituela aurreikusten da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkako 7 paper fabriken hondakinak bertan errez. Testuinguru horretan Donostia bizirik errausketaren aurkako mugimenduak eta Bergarako Larramendiko arnasa plataformak deituta gizakate bat egin dute asteburuan Donostiako Kontxan. Alderdi ederretik abiatuta estropaden bigarren eta azken jardunaldi erabakigarria ospatzen ari ziren artean. Erraustegia gelditu, sistema aldatu, ez klima aldarripean osatu dute katea. Ildo horretan eskaera bat luzatu dieta agintariei, hondakinak murrizteko, berrerabiltzeko eta birziklatzeko plan eraginkorrak. ELA, LAB eta Komisiones Obreras sindikatuek eta EH Bildu eta Ezker Anitza IUk bat egin dute protestarekin. Ezker Anitzako harrak alderatu du adieraziz ingurumenaren aldeko horrelako protestak inoiz baino beharrezkoagoak direla. Larrialdi klimatikoa kontuan hartu beharra dagoela ohartarazi du eta Eusko Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ez dutela benetako inplikazioa salatu du. Marketing alde batera utzi eta hondakinen lege berria betetze eskatu dio Ezker Anitza IUk Gipuzkoako Foru Aldundiari. Lege horrek organikoak gainontzeko hondakinetatik bereizera derrigortzen duela gogoraraziz. Bestetik, aipatu dugu lerroburuetan ere Arabako metalgintzako sindikatuek hitzarmen berriaren aldeko mobilizazioak berreskuratu dituzte udako oporraldia eta gero era berean martxan dira negoziazio bilerak. Aurreko astean zea patronalarekin bildu ziren, baina ez ziren aurrerapauso bereizgarririk. Eman gaur lakoaren aurrean lekartu dira beharginak erakundearen esku hartzeko galetigeko. Nerea Garzia. Arabako metalgintzako mahai negoziatzailea ostegunean batu zen, baina sindikatuek iragarri zutenez zeak eman zituen aurrera pausoak ez ziren nahikoak izan momentuz, iragarritako mobilizazioak eta grebak bere horretan jarraituko dute, gaur sindikatuak lako aurrean bilduko dira. Arabako metalgintzako sindikatuek urte luzez daramatzate lan hitzarmen kolektiboa adosten patronalarekin. Gaur aldarrikapenek beste norabide bat hartu dute eta erakundeen erantzunkizun eza salatu dute. Sindikatuek diotenez erakundek zer egiteko dute gatazka laboral honetan eta horregatik gaur bildu dira Gasteizen lako aurrean. Hemen enplegatzaile bat ere badaukagu, izan ere Eusko Jaurlaritza eta Administrazio Publikoek ere metaleko langile asko dituzte bere baitan, bai zu kontratazioetan, bai egite dituzten kontratazioetan, hainbat esparrutan. Gaur, hemen batu gara Eusko Jaurlaritzaren aurrean, azken finean Arabako eta EAeko kasu honetan herritar guztien gobernua izanik asko daukalako esateko. No está saliendo adelante pues por varios motivos. Salarios reales, jornada, son puntos muy importantes para todos los sindicatos. Ekainean izan zen mahai negoziatzailea batu zen azken bilera eta aurreko ostegunean berriz elkartu ziren sindikatuak eta zea patronala. Sindikatuek adierazi dute aurrera pauso txikiak eman direla, hala ere, azaltzen dutenez ez dira nahikoak izan. Eskaerei dagokienez, behin-behinekotasuna eta malgotasuna mugatzea, laneko osasuna eta berdintasuna bermatzea eta aldi baterako ezintasunagatibo osagarriak hobetzea dira sindikatuen gainerako aldarrikapenak. Gauzak horrela, aurreikusita dute hurrengo astelenean, iraiak 19 berriz elkartzea.
eta ezustekorik ez badago, hilaren 21, 22 eta 23 metalgintzako langileek lanuzteak egingo dituzte. Eta enpresa arloan, lehen esan bezala Iruñako Volkswagen fabrikaren etorkizuna kolokan dago. Izan ere, joan den astean munduko goi bilkura garrantzitsua ospatu zuten enpresako zuzendari eta ordezkari sindikalek landabeneko plantan. Bertan, Nafarroako Volkswagenen egoera aztertu zuten eta adierazi zuten 2026 urtetik aurrerako ekoizpen maila ezin dutela bermatu. Horrek langileriaren osotasuna mantentzeko arazoak ekar litzazke. Nafarroako Volkswagen lantokiaren etorkizunarekin kezkatuta agertu ziren enpresa batzordea osatzen duten sindikatu guztiak. Pasaden astean Iruñako fabrikaren elektrifikazioa eta etorkizuneko bideari buruz mintzatzeko elkartu ziren, Volkswageneko zuzendariak Europa eta munduko enpresa batzordeko kideak eta Europako lantegitako ordezkari sindikalak Iruñako landaben. Adierazi zutenez, ezin dute 2026tik aurrera egungo lanpostuak mantentzeko beharrezkoa den lan zama bermatu. Con las previsiones que nosotros tenemos y con la información con la que nosotros contamos, estamos hablando de volúmenes de producción importantes y como consecuencia también volumen o cantidad de plantilla importante por cubrir a partir del año 2026. Horrek nola ez fabrikako langile kopurua mantentzeko zailtasunak ekarriko ditu. Markak egiten ari dena da ziurgabetasun bat euki edo bidali, langileriari, baina horrek ematen digu 2026an ez baditugu produkzioak bermatzen goiko zenbakiak, izan ditzakegu arazoak. Gauzak horrela sindikatuek elektrifikazioaren erronkari aurre egiten laguntzeko deialdia luzatu diote gobernuari. Diru publiko asko sartzen da Volkswagenen eta perte horiek erabiliko dira aldatzeko produkzioa pasatzeko elektrikora eta horrek gobernuek egin behar dutena eta deialdia egiten diogu batzordeko batasunetik gobernuek egin behar dutena da hori egin ongi eta jarri gauzak ongi zuzendaritzari langileria guztia bermatzeko. Baina Peñalbak ere azpimarratu egin du Nafarroako lantokiaren indargunea 50 segundu oro kotxe bat eraikitzeko ahalmena dela. Fabrikaren etorkizuna erabaki bitartean ezin da bistatik kendu momentu honetan amaitu gabeko 13.500 kotxe pilaturik dituela Nafarroako Volkswagenek. Hauek amaitzeko txip elektronikoen faltagatik, bitartean lantokiak kotxeak ekoizten jarraituko du. Gizarte Segurantzako Ministerioak goizean elkarrizketa mailaren bilera batera deitu ditu eragile sozial, sindikal eta patronal nagusiak. Sistemaren gehieneko kotizazio oinarrien igoera eta erretiro pentsioa kalkulatzeko zenbaketa aldia izan dira eztabaidagai bileran. Astelena izan da, gaur protesta egin dute Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta hainbat herritan pentsiodunek. Aipaturiko gaia izan dute hizpide. Euren asmoa hori da, esan edo ez esan, Europarekin berba eginda daukate, eta aurten 25 urtera igo dute 15 urtetik 25era, Zapateron erreformaren ondorioz, eta orain 25 urtetik 35era pasatu nahi dute. Eta suposatzen dut tontuak ez dira, eta suposatzen dut badakitela gazte askok 35 urte kotizatzeko 3 bizitza behar dutela. Orduan ez dakit zer egingo duten, gaurko gazteak zerako pentsioa izango duten erreforma guzti hauen ondoren. Eta gizarte arloko gaiei heltzeko Iruñara goaz bueltan, udaltzaingoak gizonezko bat atxilotu du asteburuan, indarkeria matxista leporatuta zehazki ziudadelan emakumezko bati sexu erasoa egitea egotzita. Eraman dute atxilotuta gizona. Igande goizaldean gertatu zen Laura Kaldera udaltzaingoak emandako informazioaren arabera erasotzaileak lurrera bota zuen biktima eta aukituak egin zizkion. Erasoa gertatu zenean biktima oihuka hasi zen laguntza eske eta ingurumarietan ziren 3 lagun hurbildu ziren harengana. Hala 3 pertsona horiek gizonezkoa atzeman zuten eta eutsi egin zioten udaltzainak gerturatu eta atxilo eraman zuten arte. Eta gaiz aldatuta berriz, aipatu dugu dagoeneko Bilboko udalak hiriko euskaltegien matrikulazio kanpaina martxan jarri du, euskararekin irabazi egingo duzu lelopean. Hortengo leloa da hori, euskararekin danak irabazi egingo dugu. Euskara gure nortasuna da, guk ez badugu zaintzen ez dugu zainduko
Hori alde batetik, eta beste alde batetik aipatu behar duguna da, gure harremanetan, pertsonala, lanean, ala zenideagaz, ala umeagaz, guzti interesgarria dela. Orduanik nahi nukena da animatu bilbotarri guztioi. Eta kultura arlora Salto Olarizuko erromeria bueltan da gaur Araban 2 urteren ondoren Nerea Garzia. 2 urteren ondoren Arabak berriz ospatu du Olarizuko erromeria eta hainbat ekintza antolatu dituzte gaurko egunerako. Pandemia dela eta 2 urtez egin ezin izan ostean, Arabako hiriburuak Olarizuko erromeria tradizionala berreskuratu du. Jaia goizeko 9:00 hasi da mugarrien ibilbidea, Gasteizko erdigunetik Lubiano eta Urribarri Arratzuako mugarrietara joan da, 10 kilometroko ibilbidea egin du hain zuzen ere. Eguerdiko ordu batean, babarrun jana izan da Olarizu zelaietan, boilurrek antolatuta, eta Arabako babarrun pintoak daztatzeko aukera izan dute. Ni hartu dut, alubiak. Bai, hartu dut orain babarrunak uste dut. Bueno, nire zei gustatzen orduan. Arratzaldean aurjolazak, gargantua eta puzgarriak izango dira protagonistak. Bestalde, Udal Folklore Akademiako gaiteroek eta trikitizen bandak, erraldoi eta buru handien konpartzak, eta zirkinik bestaldeak ikuskizun ikaragarria eskainiko dute. Kruzara igoko naiz eta nire aitarekin hor dago. Eta bebai baka entera jango dut gero. Zazpiak aldera euskal dantzak izango dira Arabako dantzarien biltzarraren eskutik. Ondoren udal segizioa hirigunera bueltatuko da eta plaza berrian zezentzuzkoaren emanaldiak jaialdiari goi mailako amaiera emango dio. Eguneko berriekin bukatzeko aipatu legez, kiroletan Urdaibai 6 urte eta gero gizonezkoetan eta Orio emakumezkoetan izan dira 2022ko Kontxako banderako txapeldunak ikusi. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Onkixin taldearen Naia kantuarekin utziko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian, gero arte. Gasolina lata bat bihotzean, bisu txiki gorri begietan, eta etxeak taloreak erretzen ikustera zer izen. Bere bihotzak zamurtasuna sentitzen zuen bitartean. Aserrea, edo ez ereza. Aserrea, edo ez ereza. Aserrea, maitia bizitza iesi doa, morrutxuri batean margotuta. Gasolina lata bat eskuetan, begiak sotan dir
mehatxuak eta etxeak taloreak erretzen ikustera zeri zen bere bihotzak samurtasuna sentitzen zuen bitartean. Eta onda berrogeita zuten alderdiekin hautsi egin behar dela, baita estatuekin osatutako estrukturekin, tartean Kataluniako gobernuak Espainiako gobernuarekin duen mailari erreferentzia eginez. Que justament s'havia proposat també des d'Òmnium, que era el fet de fer una llista de país, una llista que es deia aleshores llista sense polítics, que volia dir llista sense gent dels partits actuals, sense gent dels partits que hi havia en aquell moment. ANC bera presta agertuta hauteskundetara aurkezteko aktivismoarekin konprometituta dagoen jendearekin. Batasuna eta independentzia helburu bakarra. Argitu du Feliu Kalaber, ez zela Generalitatearen kontrako manifestazioa izan, baizik eta immobilismoaren kontrakoa.